Baten bapadoa. Bakatu zatizi eudala. Zer? Eta zuno zara ba? Joki, ordezkari batzutadeko guzemendik, ez da? Ia berbediako jentea. Aupa Laura! Zu baizu! Unidentiko nahi. Santutxu plantak egin zu Errezen gainetan dozu Bagoaz! Tipitapa! Tipitapa! Bila jantzela lapur batingo irala. Igual hobeto datzuelan, ez da? Bale. Eguerdion lemoa! Baraton korrika! Dano kalera gara egiten! Guazen denek korrika! Tipitapa! Euskara elkarri ematera! Aupa Ikor! Bara zorretik orna datorrela! Aupa Itzel! Aupa Ander! Aitzel landa! Hau landa lantza, Mercedes! Ia ba! Bat bi! Tipitapa! Tipitapa! Ia musika burruetan anima guaua, a ver azier. Jantzaniteko musikea. Ia inipiniko guien. Aupa gure! Lekuko aldaketa! Zementotzeko labek elozitakoa! Bi eta salto! Bat, bi eta iru! Tipitapa! Aupa zier! Tipitapa! Zelan gehitzen atxapurre ba? Tipitapa! Gitxipalteiaku, zorrontzen antzeako. Hemendik araño ingudanok, ez da? Guazen, tipitapa! Ia danok zuen eskumara, eskerreko bidea libre itxibegu eta. Ia... Aupan eskamutilek, aupan ema! Tipitapa! Ia! Iten, barazarren azidan baten bateko gondin joala. Tipitapa! Aupa zuek! Zueri eskerra posible, korrika!